Urretxuko Juan de Lizarazu aretoan, begirada iraganera erakusketa egonda ikusgai, argazki elkarteak antolatua. Bildumak elkarteko egungo kideen lanen aukeraketa bat aurkeztu du, eta maiatzaren 3 arte bisitatu ahal izango da. Argazki lehiaketak zuri beltzaren balioan nabarmendu du, iraganari eta memoria bisualaren parte diren argazki omenaldia egin nahi izan diete 40 irudiek. Iraganean gaur bezala bizitza kolorekoa izan da, baina gorde diren irudiak zuri beltzekoak izan dira kolorearen teknika ez delako menperatu. Denboraren poderioz teknika hori hobetu egin da eta koloretako argazkigintzari eman dio bide, gaur egun ezagutzen dugun bezala. Gaurko honetan herriko elkarte baten erakusketa bat aurkeztea gatoz. Argazki elkartea da Urretxuko argazki gintzan ibiltzen dana, urte desenteia, dagoeneko 1985 sortu ziren, nahiz eta aurretik ere eduki genitun beste afizionatu batzuk hemen Urretxun, baina 85-etik aurrera, 1985-etik aurrera bizirik daukeun elkarte bat da, ikusten duzue, erakusketa bat montatzen nahi die, baina horietaz aparte txangoak eta ikastarok eta ekintza ezberdinak antolatzen dituzte urtean zehar, eta horietako erakusleio bezala hemen daukegu, eta erakusketa hau, bere izenburua begira iraganera, argazkik guztik kasu honetan txuri beltzen datoz, eta berari emango diotitza, porque azken finen ni hemen sarreratxo bat ematean ator, eskertzea jendea etortzea eta erakusketa bisitatzea etortzea, baina bera da elkartearen bozeramaile momentu honetan, eta berak esango dizkigu, azalduko dizkigu zeintzu dien erakusketa honen oinarrik edo, zergatik egin dituzten txuri biltzen argazkik, eta printzipioz berari ematen diot hitza eta berak azalduko dizkigu inor baino beto. Lehenik eta behin, horrek esan duen bezala, argazki elkarte bagea, Urretxu Zumarragako argazki elkartea, eta, elkartzen gea, normalen elkartzen gea Urretxuko kulturetxeen, asteazkenetan, hainbat egintza egin du, bata besten argazkik ikusi eta komentatu, asko ikasten da. Gero, esan bezala, irteerak antolatzen ditugu, lehiaketak antolatzen ditugu, Santa Lutzieuneko argazki ralia, ikastaro bat urtero saiatzen gea ematen, bentsat irikitzen dugu jendeari eta jende parte hartu nahi bago, hor ematen dugu. Hortaz aparte, erakusketa urtero egiten dugu, txandakatuz, Zumarra eta Urretxu, bi herritako elkartea ganez, eta aurten Urretxun tokatu da. Eta argazki erakusketa honi buruz, esan, hasi ginean pentsatzen, ze gaiari buruz egiten genduen, eta bat esan zuen, zatik ez da egiten txuri beltzen. Ondo da, zatik, iraganen txuri beltzen izaten zian argazki. Naiz eta bizitza kolorez izan, txuri beltzen zaite zian. Orduan, omenaldi bat bezala, iraganeko argazkiari omenaldi bat bezala, gaurko argazkik txuri beltzen ateatzen, pentsatu gendun. Eta, hemen daukazue 40 argazki erakusketa bat, dana txuri beltzen, elkarteko kide gehien parte hartzen dugu, batzuk ezin zuen parte hartu, eta hori, ez da baten lana, da 5-6 launen lana gutxienez. Eta hori da, esan ediana. La exposición de Mirada al pasado de la asociación Argazkia de Urretxu Zumarraga estará en Juan de Lizarazu para que podáis venir a disfrutar todos de ella hasta el día 3 de mayo.